esan zerbait umentzako, urnirako umeiz, esan behar diezu. Zoriontsuak izan, gaur esango diet, zoriontsuak izan. Eta lan asko ukiko dezue gauen edo? Bai, lan asko dakago. Baina zoriontsua gara, osake, ordu pozik. Naiz eta lan asko izan, aurrai emango dizkiogu opari guztiak. Gainea unidako aurrak oso jator portatu dira. Eta aurten oso opari handiak ikuko ditu. Oso ondo, eskerrik asko.